atzo Barakaldon onartu zen mozio bat, eta mozio horrek batetik sakabanaketaren aurkoko jarrera adierazten zuen, eta beste batetik Barakaldoko presoen baldintzapeko askatasuna eskatzen zuen. Preso hauek Bittor Franco Martínez eta Egoitzkoto Etxe Handia dira, Estatu Espainoleko legediak esaten duenaren arabera baldintzapeko askatasunerako eskubia dutelako, euren zigorraren hiru laurdenak bete dituztelako. Alde horretatik, azpimarratu nahi dugu, alderdi ezberdinen arteko akordioari begira eman dugun urrats kualitatiboa izan dela gure herrian, baina beti ere posten garela alderdi ezberdinen arteko akordio hori lortu izana, finean nahiz eta EAJ eta irabazirekin batera adostutako testua izan da, PSren babesa jaso dugulako. Presoen aferan, presoen gaian eta presoen senidek eta presoek beraiek sufritzen dutenarekin bukatzeko konpromisoak hartu behar ditugu esparro guztietan, bai kalean eta bai instituzioetan, eta alde horretatik EH Bildutik lanean jarraituko dugu presoen eskubideak errespetatuak izan daitezen.